Kaixo, atzalde on denoi berriro. Txasiko gara udaleko osoko bilkura, 2025ko ekainaren 3ko osoko bilkura. Lehengoko puntu bezala, 2025ko maiatzaren 25ko bilkurari dagokion akta laurre irakurri eta onartzea. Bigarren puntua, 2025-2026 ikasturteko tasai dagozkien ordenantza fiskalaren aldaketa onartzea. Ogasun batzordeak 2025-2026 ikasturteko zerbitzu publikoak eman eta jarduerak egiteagatiko tasak aldatzeko espedientea onartzea proposatzen dio udaleko osoko bilkurari. Zeinaren ezaugarri nagusiak honako hauek diren. Kirol ikastaroko, udal euskaltegiko eta ingurumen hezkuntzari buruzko jardueren tarifak 2% igotzea aurreikusten den KPIaren arabera. 2025ko irailaren 1 aurrera aplikatuko da. 2. Jendaurrean erakustea ordenantza fiskalak aldatzeko espedientea. Erreklamazioak aurkeztu ditzaten interesdunek. Iragarkia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzen den egunetik hasita, 30 egun balioduneko epean. 3. Erreklamaziorik aurkeztu ezean, behin-behineko akordioaren kontra, behin-betiko onartutzat joko dira. Bai, zartzerik. Joseba Espeleta. Atzalde hon, gaur hona ekartzen dugun proposamena apur bat kokatzeko eta testu inguruan eta bere relatibizatzeko bere eragina aipatuko zeinan proposamena. Eta da, hainbat kirol ikastaroren eta euskaltegiko tasen eta udalako inguruguru eskolaren ikastaruen tasak eguneratzea. Eta horren eragina da, kirol ikastaroetan adibidez, 82 zentimoko igoera estretxen, igeireketan 82 zentimo, pilatesen 79, ikastaro guztietan olako igoerak, 79 zentimokoak, 76 zentimokoak zumban, spinning ez dakizer, eta abar, 52 zentimokoa igeirik eta helduak, 58 zentimo igeirik eta egokitua, 57 zentimo aeropilates, 57 zentimo beste hainbat ikastaro, 39 zentimo beste hainbat, 32 zentimo beste hainbat, 29 zentimo beste hainbat, euskaltegiaren kasuan 3 zentimo, 2 zentimo, 3 zentimo, igoerak, eta udalako ingurugiro eskolako ikastaroen kasuan 16 zentimo, 8 zentimo eta 18 zentimoko igoerak. Hori da gaur onak hartzen dugun igoera proposamena. Udaltasen igoera, kontsumoko prezioen indizearen proportzioan, beharrezko neurri bada zerbitzu publikoen iraunkortasuna eta ongizate kolektiboa bermatzeko. Ikuspegi progresista batetik, doikuntza honek udalaren erosteko ahalmena zaintziaz gain, zerga sistema bidezkoa eta birbanatzailea ere bermatzen du ekitatearen eta gizarte elkartasunen printzipioekin bat etorriz. Tasak KPIren arabera eguneratzeko arrazoiak, ingo ditut batzuk, beste asko daz, lehenengua, eta importantea igual, zerbitzu publikoak babesteko. Tasak eguneratu ezian, inflazioak udal diru sarrera publikoak igatzen ditu. Doikuntzarik gabe, udalak zerbitzuak finanziatzeko gaitasuna galtzen du, eta bereziki kalte berenei ere egiten die neurri horrek. Bigarren arrazoia izango litzake zerga ekitatea eta progresibitatea lortzeko. KPI indeksatutako udal fiskalitate batek gizarte politiketan murrizketak saihesten ditu eta zerga tasa hobeto banatzen du. Tasak proportzionalki hazi behar dira gehien dutenek bidezko ekarpena egin dezaten. Hirugarren arrazoia izango litzake toki ogasunen iraunkortasuna lortzeko. Tasak izostiak egiturazko defizitak sortzen ditu, eta ondorioz murrizketak egin behar izaten dira, edo finantzaketarekiko menpekotasuna sortzen da. KPIaren indeksakzioak finantza autonomia bermatzen dau, presio fiskal erreala onditu gabe. Hurrengo arrazoia da ongizate estatua babesteko. Konpentsatu gabeko inflazioak zerbitzuen kalitatea murrizten dau, eta honek klase ertainari eta lingilegoari batezbe kalte ginez. Bosgarren arrazoia izango litzake, gardentasuna eta aurreikusgarritasuna lortzeko. KPIaren arabera doitzia arau argia da, hemen ez da inoren gainatzen, eta etorkizunan igoera bortitzak saiesteko neurri bada. OCDEek, Organización para la Cooperación y el Desarrollo Económico, berak esaten dau, tokiko kudeaketa fiskalian gomendio bultzatzen dau.
tasak kapeiaren arabera gutxienez doitzia. Neurri honek ziurtatzen dauena da udal ekonomiak interes komunikalerako balio dauela eta ez doikuntza neoliberalearako. Sigarren arazoia izango litzake zerbitzu publikoen desjabetze isila saiestia. Inflazioarekin diru-sarrera publikoak ez eguneratzea eskutuko murrizketa baten baliokidea da. Baliabideen balio erreala murriztu egiten dalako, kapeian eguneratu barek. Adibidez, guk tasak 1,2an dala kapeiaren batazbestekua ez badugu igotzen, baina mantentze gastuak, zerbitzu hauen mantentzen gastuak bai igotzen die, udalak gastu almena galdu itzen dauela, hori begibiztakua da. Zazpigarren arrazoia izango litzake, belaunaldi arteko justizia eta jasangarritasun fiskala lortzeko. Zerbitzu publikoak diru-sarrera aurreikusgarriekin finantziatu behar dira, ez aurrezki puntualekin. Soberakina koltsoia da, ez egiturazko gastuak estaltzeko. Osorik erabiltzeak, soberakin hori, etorkizuneko errezilintzia arriskuan jartzen du. Adibidez, beste krisi ekonomiko bat etorriko balitz, edo pandemia bat, edo danadalakoa, oso egora arriskutsuan egongo inake soberakin barek. 8. arrazoia, benetako aurrerakortasuna lortzen da, ez soilik nominala. Tasak ez badira eguneratzen, ze gertatzen da. Onura bidegabe bat gertatzen da gehien aldutenentzako, eta udalaren zeharkako laguntza bat gertatzen da behar gutxien dutenentzako. Hau da, diru-sarrera txikinagoak lortzen daudelako udalak. 9. arrazoia izango litzake, iaz zaborrarekin gertatu jakuna ez gertatzeko berri dobe. Gogatuko dozue, 2022an lege bat onartu zala, eta lege horren arabera zabor zerbitzua autofinantziatu egin behar zan. PNV-PSOE gobernuak 2022an gobernuan zarenak, etzabien tasarik eguneratu, 0ko igoera proposatu zen, eta etzien eguneratu. 2023an 1,5 igoen behar izan ginuan, eta gero eta iaz 1,18. Orduan, olako egoerak ez gertatzeko, eta nik uste dut ikasi beharko ginukela, hobe da tasak gutxienez kapeiaren arabera igo behar izatea. Ze badakigu, Iturripe eta Kirol instalazio berrietan, tasa politika berri batzuk ezarri beharko diela, eta hobe dugu zaborraren ikasgaia ondo gainditzia. Gu proposatzen dugun neurri honek, bateren bat kaltetzen baldin badau, eta inpaktu hori arintzeko, obari progresiboak esartzeko asmoa daukogu, errenta basuetarako salbuespenak, eta salbuespen osuak edo partzelak izan lehizkenak. Eta bide batez, erakusten duguna da, erabateko gardentasuna, igoera honekin, zerbitzu hauen defizita estaltzera joango garelako. Eta ondorio moduan, honek zer ekarriko dauen, guk usten dugu udala erabaki tekniko eta etikoa bai. Udal tasak kapeiarekin lotzea ez da kontu tekniko bat soilik, justizia sozialeko tresna bat ere bada. Aukera hauek ematen dauelako. Zerbitzu publiko unibertsalak eta kalitatezkoak mantentzeko. Printzipio progresiboak aplikatzeko, gehien daukanak, gehien laguntzen dau. Tokiko finantza krisiak saiesteko. Azkenean krisi horiek bizilagunen herritarren bizkar geratzen direlako. Erantzunkizun fiskaleko mekanismo bat da. Guztion ongia inflazioaren aurrian babesten du. Tresna birbanatzaile bat da. Karga B klasean neurriz kanpo erortzea saiesten dau. Eta, usten dugu municipalismo progresistaren zutabia izan behar dela tokiko finantza autonomia lortzia. Badakitz, emendakina dauelako, gerakinaren argudioa mai gaineratuko dela, eta, usten dugu udal testingurua epe motzera, inbertsio premia handia dauzkan finantza egoera badala. Orduan, udalerriak diruzaintzako gerakin metatu bat dauko, aurreko egitaldietan lortu dana, baina alata ere, usten dugu, superabait hori epe laburrean zurgatuko da bien inbertsio handia dauzkagula ate joka, oso epe motzerako aurrikuspenak. Eta egoera horrek usten dugu, finantzak eta iturri iraunkorrak eskatzen dauela egoera hauek saiesteko, alde batetik. Birjartzeko gaitasunik gabeko soberakina agortzia. Hori kaltegarri izango litzake udalaren egoerak finanziorako. Zorrekiko edo diru laguntzekiko menpekotasuna.
Dirulaguntzak badakigu baldintzatzailea diela, eta zorrak dauzka, finantza kostua dauzkie. Eta hirugarren kontua, izango litzake, etorkizuneko murrizketak funtsezko zerbitzuetan saiesteko. Ezin gara ibili, zaborraren adibidera bueltatuta, aurrekontuetan montaina urruza baten moduan ibili, ez? Oin ez dugu eritzen gero igotzen dugu pila, gero ez dakiz ere, ez. Hobe da, poliki, zerbitzuen autofinanziazioen bidian, neurriak hartzia, golpera hartzia baino. Eta bestik ez, horretik defenditzen dugu KPIaren araberako igoera proposamena. Beste hitzartzerik? Ander Garai? Talde ondanoi, uste sorprendiren bihotzutela, Joseba. Ez dut soberakinaren gainean hitz egin behar. Gaur, kokatzeko hitz egiten gabiz ikasturteko tasen gainean. 2% igoera proposatzen duzue ikasturteko tasen gainean. Ez tasa guztien, beste tasak igozien 3%, oindala hilabete batzuk. Da, ikasturtekoak, kiroldegiko kurtsuetakoak, euskerakoak eta ingurumen eskolakoak. Eta guk aurkeztu dugu osoko zuzenketa bat ulertzen gauelako, ez diela aplikau eta salduko txegaitzik. Bat uste dugulako udala egoera finantzarioa ona dala. Bigarna tasen politikan tasak dokumentu politiko bada, depende ze politika aplikatu nahi dituzun tasetan eragin zeike. Euskera ikastia, ez dut nik esan nire hitzak erabiliko zuriak erabilikot aurreko legealdian eta zuen kanpainan erabilizituna doakoa izen bizala, desde luego 5% igotzia 2 urtetan tasak, doakotasun horren aurka doi orduan. Nahi badugu euskera bultzatu gutxienez uste dugu ez dela igo behar euskera ikasteagatik tasak. Eta kiroldegiko tasak, gaur ez da onartzen kiroldegiko tasa igotzia, hori onartu zen urrian. Gaur onartzen dena da, kirol kurtsiluen prezisuak igotzia. Eta separa uingo ditut bebai gaztuak, gauza bada, kiroldegiaren gaztua, eta hori suposatzen da, kirol abonatuakin eta sarrerekin, zati baten kubritzen dela, eta gara dau, kirol kurtsuena horrek beste kontratu badauko, eta kontratu horri aurre egiteko, kursillo batera doienak ordaintzen dau kantitate bat. Gaur onartzen bada 2% igoera hau, eukiko dau 5% igoera akumulatu bat. Horrek esan nahi dau, kirol kurtsuetan apuntauta da zen herritarrek, 2023an baino 5% gehiago ordaindu beharko dauela. Baina, karo, eske hemen sartzen da gauza bat, dala udalak ez dauela ordaindu behar 5% gehiago. Udalak ordaintzen dau, kirol, zumba, yoga, orduagatik ordaintzen dau 2023an ordaintzen zauen berdina. Berdina. Onartu zinuten aurreko ostegunean azkenengo prorroga kontratuarena eta kontratuan argi agertzen da ez dagokiola prezio berrikuspenik. Orduan, udalak ordaintzen dau berdina eta herritarrak 5% gehiago. Orduan, uste dugu, que no corresponde igoera hau. Horregaitzik aurkeztu dugu osoko zuzenketa, bueltatzeko eta geratzeko dazen moduan. Eskerrik asko. Zuek hitzartuko duzue? Bale, Joana Sánchez edo. Zuk garratuko zuitza, Joana? Bai. Atzaldeon guztioi, eta gu ados gaude, Anderrek esan daben bezala hitz horrekin, ez? Joan Sanurtian kirolde gixako tasak igozian, eta aurten nahi ditugu, kirolde gixan apuntauta eta klasiak hartzen dituzten pertsonei 2% igotzea ez dago, ez gai ados igoera horrekin, uste dugulako ja daukan igoerakin, Joan Sanurtian jasarritako igoerakin nahikoa dela, beraz, kontran bozkatuko dugu. Mila esker. Ados, abarkatu eba.
Anderrei esatea, Josebak azaldu duen bezala, igoerak gehienez materializatzen dira 92 zentimoetan, ez? Ez da heltzen euro batera. Ulertzen dut oposizioan egonda, demagogia egin behar duzuela, baina, bueno, egia esan behar da ere, ez? Hitz egin duzu politika ereduaren inguruan. Ni galdetu nahi diote EAJari zein dan zuen politika eredua. Fiskalitate progresiboa partekatzen duzu, ez? Eta horrela bada, zergaitik ez duzu egin azken 8 urteetan ezer honen inguruan. Eskerrik asko. Erantzun duzu? Ander Garai. Guk ez dugu demagogia hitzen, nik eman duten datuak errealak diez, ez dakiz zenbat sentimo izango dien portzentaiak daz. Udanari 0 igoera. Udanari ez dut suposatuko inungo igoera, herritarrei bai. Nire esto fiskala zure taldearekin batera bozkatu nauen oindela hilabete batzar nagusietan. Bai, Joseba Espelet, abarkatu. Gurotzazu esan txeo zer edo ez edo... Joseba Espeleta? Nik nahi dutena da argitxu gauza bat. Nik hasieratik esan dut ikasturteko tasa diela, eta bigarrena, hasieratik esan dut baitxa ere, hiru zerbitzu hauek guztiz defizitarioa diela. Orduan, kontratu ez berritu, berdin ja. Lehen be oso defizitarioa esan, eta kontratu berritu eta gero be, jarraitzen da izaten oso defizitarioa. Orduan, 202 igoera honek ez dau udalendako inungo etekin ekonomikorik, gain finanziaziorik eta holako ezer suposatzen. Bakarrik suposatzen dagoena da, defizitaren murrizketa bat. Bueno, defizitaren murrizketa bez, ze ez dakik guztela mukatuko dugun urtia, baina guk urke usten dugu numero errealetan. 202an itxie egoera. Gutxienez, IPC-a rekuperatzeko eta ez defizita handitzeko. Zeo zer esan nahi duzu? Bueno, pasatuko gara emendakina bozkatzera. Bueno, emendakina aurkeztu duzu, ez? Bueno, bai, ez da? Emendakina bozkatzera pasatuko gara. Emendakinaren alde, emendakinaren aurka. 11 ezezko eta 8 baiezko. Ez da onartzen. Eta orain, proposamenaren alde edo aurka. 2025-26 ikasturteko tasei dagozkion ordenantza fiskalen aldaketa onartzearen alde, onartzearen aurka. 11 baiezko eta 8 ezezko. Onartua gelditzen dira. 3. puntua, 2024 ekitaldiko kontu orokorraren espedientia onartzeko proposamena. 2025ko martxoaren 17an 2024ko aurrekontuaren likidazioa onartu zen. 2025ko aprilaren 9an 2024ko kontu orokorra aurkeztu zen kontu batzorde berezia izaera zuen ogasun batzordean. Batzorde horrek aho batez aldeko txostena eman zuen. 2024ko kontu orokorra 15 egunez jendaurrean jarri zen. Emandako epean ez da inolako erreklamazio eragozpen edo oharrik formulatu. Horiek horrela, honako hau proposatzen da. 1. 2024ko kontu orokorra onartzea, 2. Herri kontuen euskal epaitegiari berri ematea. Batek hitza hartu nahi da, edo bozketa eskatzen da? Bueno, hau batez onartzen da. 4. puntua, alkatearen ebazpenen berri ematea. 5. puntua, Israelek kasan egindako operazio militarra gaitzesteko mozioa EAJ-PNV eta Euskal Sozialistak udal taldeek aurkeztutakoa. Israelek Gazan egindako operazio militarretan, Hamasek 2023ko urriaren 7an egindako eraso izugarriaren ondorez hasi zirenak, gerra krimenak direnak eta erakundeak 1250 pertsona baino gehiago hil eta 250 gatibu baino gehiago baitu zituenak, Israelek ekintza ugari jarri ditu abian palestinar herritarrei kalte konponezina eragiteko. Urtebete baina gehiago da mundua Gazako zerrenda okupatuan heriotza eta suntsipen maila pentsaezin baten lekuko dela.
Israelek Gazako populazio palestinarraren aurka egindako eraso basatiak dozenaka mila pertsona hil ditu, familia osoak desagerrarazi, bizitza osoak suntsituta, azpiegitura kritikoak suntsituta eta 1,9 milioi palestinar behartuta mugitu. Gazako zerrendako biztanleriaren 80% baino gehiago aurrekaririk gabeko hondamendi humanitarioa eraginda. Mundua begira dagoen bitartean, Israelek bere kabuz hautsi du suetena eta zigorgabetasunez eraso gupidagabeak egiten jarraitzen du. Palestinarren bizitzak etengabe galtzea eragiten dutenak. Gazako hondamendi humanitarioak okerrera egiten jarraitzen duen bitartean. Are gehiago larriagotuz, ahal bada, NBk ohartarazi du 14.000 haurtxok desnutrizio larria dutela zerrendan. Arsteko udalak herritarrek duela urtebetetik oihukatzen dutena eskatzen du. Bat, 2023ko urriaren 7an Hamasek egindako eraso bortitza gaixestea. Bi, Gazako populazio zibil palestinarraren aurka eragindako genozidioa irmo eta ñabardurarik gabe gaitzestea. Hiru, berehalako sueten iraunkorra eskatzea, indar militarrak lurralde okupatuetatik erretiratzea eta nazioarteko zuzenbide humanitarioa, nazioarteko ebazpenak eta giza eskubideak erabat errespetatzea. Eberi eskatzen diogu egitateen larritasunaren aurrean jarduteko eta Israelekin duen akordio komertzial eta politikoa berrikusteko. 5. Gazako zerrendan laguntza humanitarioa sartzeko bide seguruak bermatzea, lurralde horren blokeo ankerra eta legez kanpokoa kentzea eta palestinar lurralde okupatuaren okupazioa amaitzea. Israelek Gaza eta Zisjordania ekialdeko Jerusalem barne okupatzea legez kanpokotzat jotzen zuen nazioarteko justizia gortearen 2024ko uztaileko kontsulta iritzia praktikan jarriz. 6. Europar Batasunak bere eragina eta boterea erabiltzea giza eskubideen justiziaren eta kontuak ematearen alde, hain zuzen ere, Genebako hitzarmenekiko errespetua bermatzeko. Estatu guztiek gatazkako aldei armak transferitzea etetea eskatzen baitu, gutxienez nazioarteko zuzenbidea urratzeagatik kontuak ematea bermatzeko lankidetzan aritzea eta nazioarteko erakunde eta mekanismoak babestea. Nazioarteko zigor gorteak eta NBek ikerketa batzordeak palestinar lurralde okupatuari buruz egindako ikerketak barne. 7. Europar Batasuna aurrez aurre egotea, Gazan presentzia militar iraunkorra sartzeko, mugak aldatzeko edo palestinar herritarrak Gazatik edo Zisjordenetik deportatzeko edozein ahaleginen aurka, eta behardutako lekualdaketa hori Genebako 4. hitzarmenaren arau-hauste larria dela eta gerrako krimena dela onartzea. 8. Arsteko udalak berriz ere berresten du ekialde hurbileko Palestinako errefuxiatuendako nazio batuen agentziak urgentzia humanitarioko arrazoietan oinarrituta egiten duen lana. 9. Arsteko herriaren elkartasun aktiboa adieraztea Palestinako herriari eta gerren biktima guztiei eta munduan gertatzen diren giza eskubideen urraketa justifikaezinei. 10. Akordio honen berri ematea Espainiako gobernuko presidenteari, Kanpo Arazoetako Ministerioari, Europako Parlamentuari, Palestinako errefuxiatuentzako nazio batuen agentziari eta gizarte eta giza eskubideen aldeko erakundeei. Bai, hemen hitzartzerik badau zuen aldetik. Bale, eskatuko dugu EH Bildu alderditik gero bozkatzea puntuak banan-banan. Ez, hitzartzea egingo dugu hain, baina gero bozkatuko dugu puntu bakoitza banan-banan. Bai, baina lehenko bera, karo, bai, bera mozioaren hori eurak dira. Bai, Ander, garai. Bueno, karri dugu mozioa hona alderdi sozialistak eta Eusko Jaurlaritzak, ez noie puntuak berriro banan-banan irakurtzera, badakigulako danok ikusi dugu zer dabien gertatzen Gazan, ze genozio dabien itzen Israel Gazan, laguntza humanitarioa izartzen bestotzala izten, zenbat pertsona dabizen bere bizia galtzen, zenbat aur, eta desde luego hori irmoki gaitzesteko eta mai gaineratzeko dauen arazuan genozidio hori geratu behar dela bai ara bai. Alderdi sozialistak,
Bai. Bai, arratsaldean guztioi. Desde el PS de Arrasate consideramos que una paz debe ser justa y duradera y debe reconocer la existencia de dos estados en la región, el Estado de Israel y el Estado de Palestina. Por eso abogamos por una paz conjunta y una vida libre. Kepa Urteaga? Ezu kabail hartu ezu, gero? Vale. Ni, vale. Bueno, EH Bildutik eskatu dugu mozio hau puntuz puntu bozkatzea, mozioaren kontestua uste dugulako ez dagoela ondo kokatuta, alde batetik eta beste alde batetik, irmotasuna falta jakola uste dugulako mozio honei. Lehenengo puntuan, aurreratu itxenaz, zer egingo dugun, lehenengo puntuan oazten iruingo gare, urriaren 7an gertatutakoa eta gero jartzen gertatutakoa eta gero jartzen delako gaur egungo errealitatearen testu ingurua. Eta ez dugulako uste, azken 40 urtetan jasandako krudeltasuna eta gordintasun guztiaz, eta gaur egun Israelek aurrera daraman genoziaren testu ingurua urriaren 7koa denik. Eta laugarren puntuan, gure abstentzioa ere emango dugu, eta arrazonamendua plazaratzeari begira, ez dugulako uste, Europar Batasunak Israelekin dituen erlazioak soilik berrikusi inbarko lituzkenik. Erlazio komertzial guzti horiek etetea eskatzen du une honetan Palestinar herria jasaten ari den genozidio indiskriminatuak. Egunero sarraski bidegabez, beteriko notizia jasotzen ditugu, bertan dauden kazetari eta bolondreze guztien eskutik. 2 milioi pertsona gozez hiltzeko estrategia bat dagoenean, munduko erakunde ezberdinek egoeraren larritasuna mahai gainean jarri dutenean, pauso irmoak emateko unea da, eta gainera atzerapenez gabiltzela uste dugu. Geratu dezagun genozidio basati hau, gure eskutan dauden erraminta guztiak erabiliz. Israelgo estatu hiltzailea baztertzea da beharrezko ezinbesteko lehenengo pausua. Hemendik eta munduko txoko txiki honetatik gure elkartasuna adierazi nahi diogu Palestinar herriari. Eba, buin? Bai, nire aldetik esatea partekatzen dugula EH Bildurekin lehengo eta laugarren puntuaren inguruan ikuspuntua. Eta gero esatea alderdi sozialista eta EAJ-ari gai hau hemen ordezkatuta gauden alderdi guztiei kezkatzen gaituela, eta zuek aurreko legealdian eskatzen zenuten bezala, lehenago elkarlana eskatu nahi dizuet horrelako gai hauek lantzeko. Eskerrik asko. Bueno, puntuz punto pasauko gara bozkatzera. Ana nahi baldin bauzu irakurri punto bakoitza. Lehenengo puntua, 2023ko urriaren 7an Hamasek egindako eraso bortitza gaitzestea. Punto honen alde? Kontra? Abstentzioak? 11 abstentzio eta 8 baiezko. Bigarren puntua? Gazako populazio zibil palestinarraren aurka egindako genozidioa irmo eta ñabardurari gabe gaitzestea. Puntu honen alde? 19 baiezko. Hirugarren puntua? 3. Berehalako sueten iraunkorra eskatzea, indar militarrak lurralde okupatuetatik erretiratzea eta nazioarteko zuzenbide humanitarioa, nazioarteko ebazpenak eta giza eskubideak erabat errespetatzea. Puntu honen alde? 19 baiezko. Onartua gelditzen da. Hurrengo puntua? 4. Eberi eskatzen diogu egitateen larritasunaren aurrean jarduteko eta Israelekin duen akordio komertzial eta politikoa berrikusteko. Puntu honen alde? Puntu honen aurka? Abstentzioak? 11 abstentzio eta 8 baiezko. 5. puntua? Gazako zerrendan laguntza humanitarioa sartzeko bide seguruak bermatzea.
lurralde horren blokeo ankerra eta legez kanpokoa kentzea eta palestinar lurralde okupatuaren okupazioa amaitzea. Israelek Gaza eta Zisjordania ekialdeko Jerusalem barne okupatzea legez kanpokotzat jotzen zuen nazioarteko justizia gortearen 2024ko uztaileko kontsulta iritzia praktikan jarriz. Puntu honen alde? 19 baiezko. Onartua gelditzen da 6. puntua. 6. Europar Batasunak bere eragina eta boterea erabiltzea giza eskubideen, justiziaren eta kontuak ematearen alde. Hain zuzen ere, Genebako hitzarmenekiko errespetua bermatzeko. Estatu guztiek gatazkako aldei armak transferitzea etetea eskatzen baitu, gutxienez nazioarteko zuzenbidea urratzeagatik kontuak ematea bermatzeko lankidetzan aritzea. Eta nazioarteko erakunde eta mekanismoak babestea, nazioarteko zigor gorteak eta NBren ikerketa batzordeak palestinar lurralde okupatuari buruz egindako ikerketak barne. Puntu honen alde? 19 baiezko. Onartua gelditzen da hurrengo puntua. 7. Europar Batasuna aurrez aurre egotea, Gazan presentzia militar iraunkorra esartzeko, mugak aldatzeko edo palestinar herritarrak Gazatik edo Zisjordaniatik deportatzeko edozein ahaleginen aurka. Eta behartutako lekualdaketa hori Genebako 4. hitzarmenaren arauaste larria dela eta gerrako krimena dela onartzea. Puntu honen alde? 19 baiezko. Onartua gelditzen da 9. 8. Barkatu 8. 8. Arrasatek udalak berriz ere babesten du ekialde hurbileko Palestinako errefuxiatuentzako nazio batuen agentziak urgentzia humanitarioko arrazoietan oinarrituta egiten duen lana. Puntu honen alde? 19 baiezko. Onartua gelditzen da. Oen bai, 9. 9. Arrasateko herriaren elkartasun aktiboa adieraztea Palestinako herriari eta gerren biktima guztiei eta munduan gertatzen diren giza eskubideen urraketa justifikazinei. Puntu honen alde? 19 baiezko. Onartua gelditzen da azkenengo puntua 10. 10. Akordioen berri ematea Espainiako gobernuko presidenteari, Kanpo Arazoetako Ministerioari, Europako Parlamentuari, Palestinako errefuxiatuentzako nazio batuen agentziari eta gizarte eta giza eskubideen aldeko erakundeei. Puntu honen alde? 19 baiezko. Onartua gelditzen da. Eta azkenengo puntu bezala, 6. puntua osoko bilkurakoa, galderak eta eskaerak. Bai, esan Andoni? Bai, atzaldean, aprobetxauta ekaineko pleno hau, eta San Juanak datozela. Eskerrak emutia lehengo aurten bebai egitaragua betetziarren eragile eta errasateko mugimenduei, eta baitxa udaletxeko teknikari eta erangilei programazio danan inguruen euren prestutasuna eta laguntzagatik. Eta esatia, espero dugula eta nahi dugula inolako eraso bako jaixak izetia eta parte hartzia antolatutako ekitaldixetan. Así que, hau esan da, ondo pasau. Bale, eta oin ustote plazik zeo zer nahi dauela esan, ez? Bai, ondo paso dagoen, bai. Bai, eskerrik asko plati. Ongi etorri, Eba. Ongi etorri, Eba. Zer daukatzu esateko? Hala, eskerrik asko. Hurrengora arte. Ondo pasau San Juanak. Eta ber pasatzen dugun jubilatuen bazkaixan bezala, San Juanak, ederki. Gero arte.